Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da gure abeltzain guztiei, handiei naiz txikiei, laguntza bera ematea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Kaixo eta ongi etorriak Ur eta Lur saio honetara. Gaurkoan lehenbiziko atalean Baztango udaleko zinegotzia den eta 8 urtetan zinegotzi izan du den Juan Cruz Iriarterekin egonen gara eta berak balorazio bat eginen digu, pixka bat legealdia nola joan den eta bertan egiten diren zenbait lanen inguruan ere solastuko zaigu, eta azkenik saioari amaiera emateko Nafarroko Frisona elkartetik Ainize Muratori izanen da gurea. Saioaren hasieran esan bezala, gurekin Juan Cruz Iriarte dugu, bera Baztango udaleko zinegotzia, nekazaritza, abeltzantza, mendia inguru-girua eta bar eramaten duena, eta Juan Cruz, momentxe gaude ez, ja poliki-poliki zuen legislatura ja bukatzear, oraindik denbora pixkoa falta da, baina segidan pasatzen da dana, eta bueno, ja 8. urtea zinegotzi lanetan, eta bere xiki azken 4 urte hauetan, ezakit nola ikusi duzun pixko bat ze aipatzen duzu, ze lanekin dire bat ipat edo ze balorazio egiten alda? Bueno, bai, egirteko bi legialdeak itzera bagazi, eta bueno, nila ez dut jarraitiko, ez dut segitiko zinegotzia bezala. Eta bueno, ni bi legialdeoketan bi gauz diferentia izan du, lehenbiziko egon nintzen udalean liberatu, eta hor buru belarri 8 ordu sartzen ginuen, eta bueno, bertze modu batera gandut, eta ontekoan ja liberazio utzi, nire mendizain bezala lanera itzuli nintzen. Eta bueno, desberdin izan da, eta bueno, horrek entzen datzu zure denbora pixketu dala eta hola, baina bueno, 4 urteoketako esperientzia izan dire momentu onak, momentu estualdi onak pastutu bere bai, momentu estualdi txarrak, baina hola potentiak, eta bueno, eta ongi, nik kontenago inikeko lanakin, uste dut aportatu digule baztanei zerbait, eta nire ataletik benpin gustora gelditzen ez di, beti bezala hemen gauz gehiago iteko badaude, baina bueno, dena ezin dugu egin eta ondotik iteldu direnak inbarkotuzte gauzek, edo bueno, linea gu markatu dugun lineakin segitiko duten edo ez, baina bueno, ikusiko da, baina bueno, konten inikeko lanakin, bai. Bai, gauza asko behar bada aurre ikusten dire, nahi izaten dire egin, eta batzuten ez dire posible izaten arrazoi desberdinegatik, ezagit, askotan izaten den bueno, dirua garrantzitsua da, zenbait lan egiteko edo beste afera batzuk. Bai, bueno, ni egirteko 4 urteoketako erronka bat buruten ginuena edo ni nuena betzen lur komunalen aprotxamentuen digitalizazioa, ez? Horra adibidez, gelditu gara pixket motx, abietu gara, baina ikusten dugu falta duela digitalizazioa sakona eta ongiteko, falta irela gauz betzuk, ez? Nafar gobernu aldetik hartu behar dute beraiek barrakote baimena batzuk, adostu behar dugu udala eta beraien artean pixket nola egin gauzek ongiteko, arras hasiz geroz ongiteko. Abietu dugu pixket kapa bat sortzen, zelu berriek noena diren, landaketa gauzek aprotxamentuen on daude, baina bueno, hori pixket motx gelditzen da, alegatu nahi dugun lekuraino, ez? Baina bueno, hortan bai diru behar da, baina baita ere borondatea politiko ere bai, naiz Iruñetik eta udaletik ere bai. Gu garbi ginuen zer nahi dugun, baina hoxe, kostatzen nahi zaigun Nafar gobernuko negoziazio hortan beraiekin lortzea pixket baimenak eta gauzek. Baina bueno, ni uste dut hori abietu dugu eta ondoko 4 urteoketan salto politenen dela adibidez horrekin. Eta gero bertze gauzetan, bueno, pues, nire ataletik benpin, pues, mendiko lanak eta olako mendiko gestionia, tengurugiruko gestionia pues, indugu, diru laguntzekin gauz betzu, bertzeatzu gure konture, eta bueno, horrekin uste dut bete dugule. Ni sartu nitzela burute nuen orai dela, pues, 20 urte inikeko landaketa horiek, 25 urtetu zen horiek ja hasi behar zen gestionatzen, alegatu gara hortara, indugu hektaria desente bakandu, kimatu, prestatu etorkizun baterako, menditik kendutugu ez da izan kilometro alambre, eskinde izarrak landaketenak eta abandonatu ez zaudenak, holako lan batzuk gintugu, oianak mantenitu indugu, zeindu dugu, eta hori infrastruktura batzuk ere forestalak ere berritu, egin,
eta pixketa asunto hortan nahiko ongi gelditu de alde hortaik. Bai. Bai. Bueno, ja pixu bat esaten aldugu, Baztanek ez, badula bere mendian, bere bidea hartua ez, pixu bat zeildo jarraitu, eta bueno, eta bai, teknologikoki zu diozuna ez, digitalizazioak gaur egunean lan asko errezten du, eta horrekin ere, lana errezteaz gain, arazoak ekidituko zituen horrekin ere ez? Bai, digitalizazioa azkenean gu nahi dugune da, pixket kontrola eduki lur komunalena, hortako ere ginuen ordenantzan aldaketa bat, luze gantzen antzineko legialdien hasit eta untekoan akitu dugune, ordenantza aldaketa horrekin gehi digitalizazioa lurra aprobetxamentuek eta gehien bat kurrena dagona pixket luberrien afera eta dago, eta hori pixket koordinatzeko eta gestionatzeko gure mendizainak eta erramientoi landuko zuten pila bat. Eta hori pixket erramienta bezala digitalizazioa uste dut arras importantea dela, eta gaur egun ja ikusten duzu nekazaritzako ere digitalizazioa ere sartzen nahi dela, GPS-ak eta olako eskindei digitalak eta virtualak eta olako gauzek, baina bueno, hori dire bertze gauzetzu, baina guri dagokion menpin, uste dut digitalizazioa pausu handi izango dela betetzen den egunean, bai. Bai, alde batetik Baztanek lur saila handia baditu, ordi basoak eta oianak eta gero bestetik ere bazkalekuak, ez? Bazkalekuak zuentzat, udalarentzat ezinbesteko eremuak dira, lehen sektorea jarrai dezan orain arte bezala indartsu, ez? Bai, hortugu guk, gu hiru bazkaleku, hiru hanka potente horiek nekazaritzako. Ni uste dut, Baztanen dago nekazaritza estilo hortaro edo iten den, nekazaritza endako biharrezkoa direla hiruek, naiz Lizartzu, naiz Belate eta naiz Erdiz. Eta gu hiru horietan urtero sartu dugu diru kopuru bat, mantenimenduen, abonoak direla, eskindeia konpondu, repasatu, askak, infrastrukturak montatu. Eta bai, horrin dugu desbroziak, erreketa kontrolatu nekazariekin, elkarlan bat egiten dugu urtero biltzen gara beraiekin, erabiltzaileekin, beraiek ze beharrak duzten, saiatzen gara betetzen, denak eguneko egun ezinezkoa daldike, batu hor gauzek inbiarrak eta bueno, garen egiten, eta bizke beraien biharrak betetzen eta hor egon gara, eta ni uste dut hortan lan politen edela, eta hori da, eta nien nekazari batzu egola, solasian eta zuek orain Erdiz kusita, orain dela 10 urte o 8 urte kusita, Erdiz edo Belate edo berela ez, bazkaleko, zuek aldatu de, mejoratu de, eta bueno, hor dut satisfazioa ematen datzu zerbait positibo bedere elkar lan batean, baina zerbait indugule ez. Beraiek lan batzu proposatu gu egin eta dena pixke denen artean ongi gan. Bai, eta bueno, hor dugu Erdizeko afera ere ez, Erdizeko gaia, arazoa, eta bueno, mamua ez, azkenean ezakit bazkalekoak duten indar hori edo garrantzi hori Baztanen, da ikustea zer etortzen alden edo ze interesa duten, bueno, zuei ere zuri zinegotzi bezala eta udal bezala, pixo bat bildur hori sortzen du eta hor baduzu ez, barrenin, bueno, arro hori beti ez. Bai, hor dugu pixket ez, hor dugu itzeloi edo mamuoi edo ez da zer deitu edo nola den edo gure Baztango otsoa, no ez, leku batzutan nekazariek otsoakin izaten duzten gora bera, uste dugu magnakin erdizen dugun dela mamu handi bat, beldurra handi ematen du, baina bueno, ni ustut bai udala bezala, bai nekazari prest gaude borrokatzeko horren defentsan, eta gu benpin gure aldetik, Bildu bezala erten dut, garbi dugu zein den gure norabidea eta gure borroka, horren gu erdizen kontra gaude, eta beti egoin gara, eta orden nekazarien babesa erako, eta ni ustut hor izango da gaituztela beti, beraiekin. Bai. Eta bueno, barrenin egon da ez udalean zinegotzi bezala, 8 urtez, bueno, kanpotik gauzak errez ikusten dire ez, kaso askotan, eta barrenin dagoelikan konturatzen zara ez, noraino ze muina duen, eta ze zailtasuna duten zenbait lanek, erabakiak, eta ez dela badula bere gauza ez. Bai, ni sartu nitzelaik, ni orain dela 8 urte sartu nitzelaik, lehen hauzetako ez dute hola iten edo gure doala ez, eta ikusten duzu kanpotik errexan, sartzen zarelaik, ostira, serteizu mekagoen hau iteko, ure behar dela, horrekontu behar dela, ez dakize baimena, ure ze zaila den administrazioen ere da 1000 pauso mamartuzuk, ez ingurugiroko departamentura solastu, eta egi da zaila da eta ogartzen zara ze gostatzen den, kanpotik usten da jo errexa iduri duela, baina egi da gostatzen da, eta hori ulertzia aldik ez errexa, baina sartzen zarelaik hor ikusten duzu ze meneo baden eta zer baden, bai. Baztanek hainbeste hektare izatekin, Baztanek duen kasuistika ez, pixko bat baiarak dituen herriak eta antolaketa aldetikan, ezagit beste dozein herri, baina zailago izanen da suposatzen dut ez? Bai, Baztanek azkenean du eremu handi ben, Nafarroko Euskal Herriko udalerria handiena da, eremu handia da,
baserri haunitz akabanatu daude, dispersio handie bada, bide haunitz eta dena, eta haunitz gauz behar direnak, eta ez dago ez gaudela denak montxon batean bilduek ez, baina oide, lan handik hartzen du horre, bidea mantenitzia, garbitzia, zerbitzuek eskaintzia, eta azkenean dispersioa eta baztain erolako eremu handi izenta, bai egia da bere lana baduela, eta bueno, saiatzen gara xoko guzietara lagatzen, eta betetzen alden neurrien biharrak eta hori saiatu gara laburtoketan. Bai, turismoa baztanik erakartzen du ere, lehen sektorea hor dugu ere, eta bueno, zuentzat garrantzitsu izaten da urtero azken urteetan ez, burutzen den Pireneika feria ere ez. Ez da egit, askotan adierazle garbia da pixo bat baztanen, batipat, jendeak nola lan egiten duen, zehazien da dagoen, nahiz eta Euskal Herri osotikan etorri ez, abeltzainak erakus plaza hortara ez. Bai, guretako, bueno, gutu gor bi feria enten du, Udaberriko feria eta hoi Pireneikakoa, Udaberriko ferie gehiago kolokatu dago, zentratu dago bertako hartzaina ardi mundu hortan lantzen da gehien bat, eta bertako jendea da atortzen dena, eta gero bai Aspinakoa guretako ere garrantzia handia du, zeratik azkenean eskaparatea handia da, hor ikusten da zelan egiten duten nekazariek, Euskal Herriko jende pila bat etortzen da, bere haziendakin, lehiatzera, eta guretako arras importantea da, eta horrekin ere momentuz segitzeko asmoa dugu, horren ja basiak patutugu, hasi gara aurtengoa antolakuntzan ja bilerak eta egiten, eta bueno, pues bai, guretako garrantzia handiko zita da hori ere, bai. Hurrengo hauteskundeetan ez, maiatzean, zuen taldean, EH Bildun aldaketak izanen dire ez, alkate gaia eta zenbait zinegotzi ere aldatuko dire, horrek transizio bat izanen dela ez adierazten du pixka bat ez, azkenan ez da erreza ez, personak aldatzen direlikan ez da ideologia edo lan egiteko modua ez aldatu, behar da ez pixo bat, transizio hori, eta zuek horrengo zarete pixo bat koltsoi moduan ez, laguntzeko hurrengo paus hori emateko ez? Bai, gure EH Bilduko zerrendan aldatuko da, bizten da, alkatea, ni eta zinegotzi batzu desagertiko gara, gure bizie hola mandagulakoz bertzei bide batzuk, eta aldatzen da, baina dudik ezin gorre egoin garela laguntzeko, hoi badakite zerrendan agertzen ziren, animetzen den jendeen dako hor gaudela laguntzeko, dudik ezin, eta pixket alde neurrien laguntzeko, eta gure norabideak eta zein dugun erakusteko, eta ni pentsatzen dut azkenean gutxi gora bera nahiko berdin izango dela, eta egiteko, baina bai, gu horregon garela laguntzeko dudik ezin. Bai. Eta etorkizunari begira, zuk zure bidea induzu, 8 urte bilegealdi egin dituzu ere, eta helduen datorrenari zure ordez ere, bidea esaten aldu ina dula, ez dela eguneroko ezbeharrak sortzen dire batzutan ez, baina, bidea nahiko markatua dela eguneroko lan horretan ez. Bai, horrein ere gieletit horko dena, ja, gutienez aurtengo bidea gutxi gora bera ja markatu da, aurrekontuek onartutugu horrei dela 2 aste, markatu da hor, daude mendiko lanetako eta nekazal azpigituretako bi base potentia direna guretako deialdi horiek betia daude, abietu daude, eta bai, pixket abietu dago, enkanteak, mendiek saltzen direnak enkanten medioz eta horiek ere abietu dago, ja publiketuek daude, bai, gauzek tortzen dena arpatiko du ja bidea abietue, eta bera hien barko du, eta kusi gero igual nora bidea aldatuko du, ez? Baina, más o menos aurtengoa bideratu dago, orduen beretako ere errexago izain de segitzia edo kustia, gero badu aukera bai, erteko, ni hau aldatuko dut edo ez, edo lo que sea, ez, bai. Hor dauden beste aldetik hor dago ere herria ez, hor daude zure kasuan, nekazariek, abeltzainak, dozein herritar, eta bere bai batzutan ez, eskatzen dute gauza bat, eskatzen dute bestea, jende guztiak eskatzen du, baina gero danak bideratu behar da eta beste aldean jarri behar da ez. Beste aldean erabakek hartu behar dire, eta beti bada jendea deskonforme geratzen dena, ez da denon gustora, edozein erabaki hartutare denon gustora ezinezkoa da erabaki hartzea, eta azkenean hartzen den erabakia beti da hobe beharrez, ez? Iruditzen den edo gokiena izaten aldeen erabakiak, ez? Bai, ni benpin, ni saiatu naiz, nerekin egon nahi izan duen mundu guztiek, atendituz, ni ausartzen naiz zertera zutela inorrez telefonoz deitu gabe utzi edo bilera batin gabe utzi, ni denei atenditu diot, igual da alde batekoa, bertzekoak edo ze ideakin heldu zen. Entzun, ikusi, pensatu eta gauz betzuk, bidez, por supuesto, ezin direla eskatzen duten guztia egin. Ojala izeten albazen, baina gauz betzuk ezinezkoa da ekonomikoki, eta bertze gauz betzuk igual ez dire zu ikusten duzun modukoak, ez? Horren ezten duzu, hau ez dugu ingo, eta
Baina, bueno, ni nire arloan torri den guziei, edo deitu nauen guzie, atenditu dut eta erantzun bat eman diot, aldike bizten da, ez dela beraiek nahi zuten nahitu, baina, bueno, saiatu ingara, baina denena ezin da. Bai, alde batetik harremanak herriarekin, biztanlegoarekin, lehen sektoreko jendearekin, eta bestetik administrazioa goitira. Ezagite administrazio harreman horietan zeu sartu zeren, edo udalen besten bat arduratzen den, nolako izaten da administrazioarekin harremana? Administrazioarekin, bueno, niri dagokion gehieman nigo naiz ingurumen departamentuken, ez hor dago nekazaritza eta ingurumen ere atalak hor daude biek departamentu beran. Bueno, izan da pixke bietaik batzuk errexago, bertzatzuk ezain errexa, eta bertzatzuk hartzatzute esku, bueno, bertze gogoakin bertzatzu baino, nigu mendietako atalakin harremana hona izan dugu, lortu dugu beraiekin hemen inbertsio batzuk itia, eta hola eguneko egun beren kontu, eta bueno, izan dugu negoziatzeko aukera. Nekazaritzako atalakin gehiago gostatzen da, baina, bueno, ibili gara. Baina bertze atalak ja badaude bertze zinegotzi batzuk edo alkatea bera mugitzen da, eta niz nahi sartzen baino. Ez da inerresa Nafar gobernukokin harremanetan patzea, azkenean ere hauniz teknikari badagor eta beraiek ere ikuspunto diferentzia dute, naizte konseilari edo zuzendari nagusia bertze idea batzuk izan, aldike gauz batzutan zailago da, bai. Eta niri zehazki gehi zailtxago tokatu zait nekazaritzako atalakin, bai. Bai. Ongi Juan Cruz, bestetik jaiztanten udaberriko feriak, hori ardura bat ipatori antolatzena Elizondoko herriari dagokio, ez? Ez, udaberrikoa gure urrikoa, udazkenekoa da Elizondoko herrikoa, bai. Eta kasu honetan dataia finkatua da, urteroko data? Bai, gu dugu udaberriko ferie da, aste zainduko ondoko hortzilerian, aurten tokatzen da Pirilak 14. Hortzileria da, ari lehiaketa izan dugu, antxoariko lehiaketa izango da, urtero bezala, artesauak horregoin dire, gazna moztiko dugu, lemiziko urteko gazna, oino ez dugu erabakin hori erran, hor gaude bi personen buruen dugu. Ni zehazki bat, baina bertzeatek aipetu no bertzea, baina ni batena dut buruten eta erregunoketan egoten izen berakin. Eta betiko gero pintxo daztaketa izango da ere bai, hor merkatuko plazan, dena zentratuko da merkatuko plazan, artesauak eta enagan egoen gara, eta bai, hoi ere zita politizaten da, bai, karkotugu ere bai, animetzen diren bertzea abeltzain batzuk hartzeko pixket azienda, betetzeko pixket plaza, ez da urriko kopurura jahatzen, ez da gutiago ere, baina, gurea da pixket hoi iruki xarma polito eta gotxu. Ardiak eta ariak izateaz gain pixo bat beste azienda batzuk ere, aizatea bintzat ez? Bai, saiatiko gara, behien bat, behien arazoa izeten da saneamentu, egunoketan egon naiz batekin, ni saneamentu talako egunean, igual behar bada mainau denbora, politi izango da bakarren bat behi batzuk hartzen badu, behor batzuk eta hartzen duten, ardi batzuk, eta hola, pixket denetaik, eta jendea animetu nahi duena, ardi bere aziendak, eta kusi, eta gero lehiatzera, animetzen diren, urtero izeten dire, gutxi gora bera berdintzue, baina, animetu da edo zein lehiatzera, interesanti izaten da hoi polita. Bai, ongi Juan Cruz, gure partetik eskarrak eman zuri, elkarrizketa hoitagatik, eta beti borondate osoarekin ondo zera prest, edo zein elkarrizketa egiteko, eta eskartu ere ikusentzulen izenean, azkenean 8 urte bilegaldi baztaren alde lanean, borondate guztiarekin, eta eskertzekoa da benetan olako jendea preste gotearrean alde lana egitea, eta izango du elkarren berri, udaberriko feri horretan igual behar bada honen gara, baina ofizialki balorazio bat indugunez bilegaldi aldena, agurra egiteko momentua, eta zorterik hoberena ere etorkizunean. Mila esker. Eskar mile zoi ere, oroitzatik eta egin gara. Ongi zei, bai. Kaikuren ustez, behiak gure larreetako belarrez elikatzea da ekoizpen arduratsua, eta horrela gure ingurua ezagutzen dugun moduan zaintzea. Esnea egunero jasotzea freskotasunari eusteko, eta beltzain guztiei laguntza bera ematea. Horregatik, kalitate handia eta zaporea du Kaiku esneak. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea. Bigarren atal honetan, Ainiz Muratorirekin gaude, badakizue bera Nafarroako Frisona elkarteko idazkaria dugula, eta Ainize, martxo bukatzear, eta zuentzako, data edo aste garrantzitsua da, ez? Heldu den ostegunean, martxoaren 30ean, baduzue urteko batzar, orokorra deitzen dena, ez, hala da, ez? Bai, hori da, urtero bezala, bakizu legeak nola baitola behartzen gaitula, batzar orokor bat egitea.
Martxoan egiten da, batez ere abeltzainengatik, ze martxotik aurre egitea oso zaila dugu denak belarretan dauzkagulako, orduan saiatzen gara beti martxoaldea egitea, eta urten martxoaren 30 datorren ostegunean ingo dugu. Hori da, batzar horretara, Iruñan izanen den, deialdi bat luzatzen da, bazkide guztieri, parte hartzen aldutena, joten aldirena, ez? Horrela? Bai, deialdi bat egiten da, bazkide guztiei bieltze saie eskutitz bat, ez, pixkat konbokatoria egiten, eta danak gonbidatuta daude. Gero zenbat etortzen den ja beste kontua da, baina bai, printzipioz danak gonbidatuta daude. Bai, martxoaren 30, osteguna, nun eta ze ordutan izanen da? Begira, lehenengo deialdia 11 aterritan da, bigarren 12, eta da Orkoiengo hotel handia lekuan. Bai, urtero gaun egiten da, eta berdin jarraitzen dugu, ez dugu aldatu. Eskutitza iritsiko zitzaien abeltzainei, baina behar bada baten bat despistatu edo atzendua egongo da, modu honetara gogoratzen diogu ere, badakigu gero ez dela erraza izaten askotan, eguneroko zurrunbilo honetan jende oso liatua dabile, eta ez da batzuentzat erraza izaten Iruñera joan, eta batzarrean parte hartzea ez. Ez, baina interesgarri izaten da, lehenengo ikustea pixka bat, zu bazkide zeran elkartea nola dijoan, ze helburuk dauzkaten, eta lortzen dituzten, ez dituzten lortzen, azkenean zu ere bai partezea, elkartarren partezea, eta gero saltikan elkartzea beste abeltzain batzukin eta bazkaltzeko orduan solasteatari nik uste bai interesgarria eta polita izaten da. Orduan nik bai animatzen ditut, eta egin zezatela alduten guztia etortzeko. Nik uste gainea aurten askoz ez gauzak gehiago daudela eta interesgarriak eta nik uste gustokoak. Bai, pixo bat laburpen bat egiten aldugu ze gertatuko den bertan edo ze azaltzen da. Bai, lehenengo gure lehendakariak hitz egiten du pixka bat, eta komentatzen du urte guztian zer egin diran, ekintzak egin ahal izan ditugun. Eta pixka bat, lehengurtean jarri genituen helburuak lortu ditugun, edo ez. Egia da urten bat kenduta gainontzeko guztiak aurrea eman ahal izan ditugula, eta orduan alderretan pozik gaude. Bai, ongi orduan, eta bestetik gero bilkura hori lehendakaria solastuta, gero ez da ze izaten da. Bai, gero ematen da, urtero nik uste dut elkarte guztiak egiten dutena, ez da, aurrek urteko aurrekontuak eta bernola jundiran, ze gastuak, eta gero 2023ko kontuak, ez diru kontuak, nolabait onartzen dituzten, edo ez, pixkat gutxi gara bera, ez, ze asmo dauzkagun gastatzeko eta nola. Eta gero, egin behar duguna da urten, beste ekintza txiki batzuk egin ditugu. Urtero dauzkagu ere bai, elkarrizketak eta gai desberdinak ikusten ditugu, ez, jorratzen dira. Aurten Aberekineko Carlos Ugarte bai etorriko da, eta komentatuko du pixka bat nola di joan Aberekin, ze azken finean AFNak hango bazkide da, 102ko kantidadeakin bazkide gea, ez da asko, baina etortzen da eta komentatzen dizkigu ze nola jundan beraien urtea. Beste alde batetik, aurten Agustin Poblador departamentutik etorriko zaigu, aurten martxan jarriko dan behin dekretu berrian eta identifikazio elektronikoari buruz hitz egiteko eta azalpenak emateko eta zalantzak baldin badaude berak argituko dizkigu. Eta gero bestetik, CONAFetik etorri teknikari bat, ICO eta TPIren arteko desberdintasunak eta adieraztea genomika mailan. Bai. Orduan egitera zabala eta zuek pixuet elkarte bezala azkenean Nafarroko Fresona elkarte aurrera jarraitzeko, bazkideen alde, Fresona arrazaren alde, ezagit langile desberdina ez daudete, baina diru sarrera batzuk behar diren, ezagit diru iturri horiek nondik heldu diren. Bai, batzuk esan duzun bezala, oraintxe bertan 4 kontrolatzaile daude eta gero bulegoan 3 gaude. Egia da urten ere bai, langile 2 kontrolatzaileetako jubilatu egin zaizkigula, orduan beste 2 pertsona gazte sartu zaizkigu. Eta gauza guztiak aurrea emateko, bazuk esan duz bezala, dirua behar da. Orduan alde batetik diru laguntza Nafar departamentutik datorkigu, ez pixka bat eguneko gauzak aurrea eman izateko, eta gero bestetik aurten saiatu geha badoen beste diru laguntza batzuk jasotzen inbertsioak egiteko, adibidez, da web horria. Hemen guk ez geneukan, eta orduan lortu dugu diru laguntza bat eta web horri hori martxan jarri dugu. Hori da adibidez lehen urtean jarritako helburuetako bat. Bilkura honetan ningo dugu ofizializatuko dugu eta ja ateako da, orduan ahal izango dute guztia nola gelditu da eta zertarako balio duen, eta zein diran gure helburuak horrekin, ez web horriarekin. Nik uste gustoko izango dutela, gaina beraien datuak eta bere informazioa
ikustea sartu ahal izango dute bakarrik, ez itxoin hilabetetik hilabetera guk paperian emateko, beraiekan sartu eta ikusi ahal izango dute, orduan nik uste polita gelditu dela eta gustatuko zaiela. Bai, hori da. Eta bestetik ere, azkenean zuek elkartean ikuilu desberdinak badire, eta elkartean barruan ere behiak, hor daude behiak, ez? Azken urte guzti hauetan asko aldatu da sektorea, eta zuen kasuan aztertu ezkero ibilbide bat ustiatek edo ikuilu kopurua daudenak elkartean, aldatu da, ez? Ikuilu askoz ez gutxiago, ikuiluak betikoa ez, askoz ez handiagoak, ezakit nola izan den bilakera hori? Bai, azkeneko urteetan komentatu duguna, ez? Gutxinaka beruntz dijoaz, gehienetan, kasu ez da izan, itxi izan dutela beraien egoera txarragatikan, baizik eta jubilazioengatikan, eta gero bat dago, ez? Jarraipen bat hortan. Orain berriz, gelditzen ari dean jende guztia, jende gazteak, robotak jartzen nahi da. Geroz eta gehiago, orduan guk ere bai, zuk esan duzuna, guk ere bai gure lan egiteko modu aldatu behar izan dugu. Eta beste erraminta batzuk erosi, robota jarri dituzten ikuilu horietan kontrola egiten jarraitu ahal izateko. Animali kopurua, nahiko mantendu zaigu. Naiz eta ikuilu kopurua jetxi, txikia direnara pixkat gehiago handitu dira, eta egia esan, gehienak erdi tamainako ikuiluak direla esan genezake. Txiki batzuk badaude, baina ez dira gehienak. Gehienak ja erdi tamainotik pixkat goruntz dijoaz. Eta horretik erdi tamainoko horiek dira batez ere robota jartzen ari diren jendeak. Eta nik uste dut horrela jarraituzkero, ez goaz gaizki. Diru laguntzak aipatu dituzue, zuen elkartearentzat diru laguntzak garrantzitsua dire, baina baita ere abeltzainarentzat, ez? Oain ere izan du ziren diru laguntza batzuk, ez dakit konkretuki zirena ziren, baina zuek elkarte bezala galdetu duzue abeltzain laguntzeko, ez? Ez dakit zuk argituko diguzu, Bai, hor egon da diru laguntza bat, behintzat Madridetik datorren da, baina nik uste gehiago hori Europan emandako diru bat dela. Erderaz esan da agrikultura y ganadería de precisión, teknologia mailan aurreak egiteko. Orduan, guk elkarte bezala, beste bi toma muestra ditzen ditugunak, hau da, robota daukaten ikuiluetan muestrak hartzeko beste bi makina hartu ditugu, ze gero eta gehiago dauzkagu, eta orduan beharran aurkitu gera, eta hor bai sartu zaizkigula diru laguntza horiek. Eta gero gainea, elkarte bezala, abeltzain askok daukate beraiek gestionatzeko programa bat. Kasu honetan da uniform deitzen dena. Orduan, guk eskatu ahal izan dugu, ganadero guztientzako zergatik guk diru laguntzaren portzentaia handiagoa delako. Orduan, guk eskatzeak suposatzen baldin badio abeltzain hauei diru laguntza handiago izatea, gure eskutan dagoenaren arabera egin ningo dugu. Orduan, komentatu egin zitzaien, ze jende zegoen interesatuta programa hori eskuratzen, ez zeukatenen artean. Seik edo esan ziguten baiez, eta orduan minimo 5 eskatzen ziguten, orduan zer egin dugu, gure toma muestra soilekin batera beste programa hauek sartu. Eta orduan, behintzat, abeltzain hauek jasoko duten dirua, edo kostatuko zaien dirua programa hori bai erosketan eta gero bai mantenimentuan, ehuneko 60 gutxiago izango dute. Gure esku dagona beraien lortu ahal izateko, hemen gaude eta jarraituko dugu aldegun neurrian behintzat. Oso ongi, nizai ikusten dugu, gauza asko egiten dituzuela, batzarraren garrantzia ez, zuk esan duzun bezala, askotan bilera bat ez da batzar bat, elkarrekin egoteko momentu bat, elkarrekin disfrutatu ikusi zelan egiten den, etorkizuna nola ikusten den, eta berriz ere gonbitu ez. Abeltzain guztiak, elkartekoa, martxoaren 30-ean, ostegunean. Ostegunean, bai. Hurbiltzeko ez, iruñera. Etor daitezela gero gaina horrez dut komentatu, baina omenaldi txiki bat egingo zaio, omenaldi txiki handi bat egingo zaio, Afnan lehenengo lehendakari izan dakoari, Mariano Astiz. Zoritxarrez azaroan izitzaigun, eta nik uste omenaldi txiki, baina polita, eta nik uste abeltzainen gandik jasotakoa handikan politagoa izango dela. Eta gero, aurten 2 sari emango ditugu. Bat izango da 2022ko urtean iko altuena izan duen ikuiluari, eta gero beste izango da 6 aldiz jarraian excelente kalifikatu duten behi bati. Zeintzuk dira sarituak? Hori jakiteko bilerara etorri beharko dute. Bestela, jakin gabe geldituko dira oraingoan. Zozketa bereziren ematere baduzu, ez? Bai, zozketare bai, aurten erabaki dugu 2 pakete genetika mailan egitea, izango dira enbrioien zozketak. Alde batetik izango da hemen Nafarroko
aratxe iko mailan, aratxe altuenetakoa daukanetako bat, eta behintzat enbrioia egin daitekeena, ze bazeuden bera baino biak baino txikiak gazteak zian eta ezin zian enbrioiak egin, eta bestetik tipo mailan, tipo mailan ere bai berdin, eta orduan, bueno, zozketa horretara zeintzuk parte hartu dezakete, bilkurara dijoazenak. Orduan, nik uste eta aitzakia ez da hola, osea, egonin behar da. Hori da. Etorri, ikusi, disfrutatu, ondo pasa, eta, bueno, ez bakarrik hori, ni prest nago ere bai, beraiek zer nahi duten, zer eskatzen diguten, ez? Gauzak, bueno, nondik nora nahi duten jutia, bide hori jarraitu ahal izateko, edo helburu batzuk, guk agian helburu batzuk pentsatzen ditugu eta beraiek beste batzuk nahi dituzte, hor kontaktu bat egoteko eta berak eskatu dezatela zer nahi duten gure elkartetikan. Osongi hainitze garbi geratzen da, deialdia hor dago, jendeak erantzutea ere espero dugu, eta bitartean, eskerrak eman zuri, azalpen hauek emategatik beste behin, eta beste bat arte, ongi izan? Berdin. Besterik gabe, agur esateko ordua iritsi zaigu eta eskerrak eman zuen arretagatik agurtzen gara datorren saio arte. Ongi segi. Kaikuren ustez, ekoizpen arduratsua da behiak gure larreetako belarrez elikatzea eta horrela gure ingurunea zaintzea. Kaiku kilometro zero, ekoizpen arduratsuko esnea.